Kanpaina baliagarria izan zaigu gure proposamen eta helburuak herritarrei helarazteko, eurekin partekatzeko eta euren iritzi, zalantza eta kezkak jasotzeko. Zentzu horretan oso aberatsak izan dira aste hauek. Bi ondorio azpimarratu nahi ditugu. Bata da, bi eredu geratu direla agerian. Batetik, EAJ, PSE eta PPek konpartitzen duten eredu politiko eta kudeaketa eredua. Eta bestetik, Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen eredua. Hau da, aldaketaren eredua. Politika egiteko beste modu bat. Eta herritarrak ardatz hartzen dituen eredua proposatzen du Euskal Herria Bilduk. Kudeaketa eredu berri bat, irekia, gardena eta parte hartzailea. Bigarren ondorioa da, herritarrek aldaketa nahi dutela. Herritarrek ez dute alternantzia nahi. Herritarrek nahi dutena da aldaketa. Deialdia egin nahi dugu, eta herritar guztiei luzatu nahi diegu gure gonbitea. Erronka handia dugu, aldaketaren erronka, eta azken alegin bat egiteko deia luzatu nahi diegu aldaketa nahi duten herritar guztiei. Gurea delako etorkizuneko aukera bakarra. Eta horregatik, igandean, eskaini eta eskaini egiten dizuegu, botoa emateko Euskal Herria Bilduari aldaketa hori burutu ahal izateko.